Ura da, gu gara. Zeri deritzogu ibai zikina. Ibaia ur korronte naturala izateaz gain. Errekarriak, landaredia, urak daraman orbela, lupetza, adarrak. Guzti-guztiak ibaiaren zati dira, natural. Zikinkeria ote, ez da urrik eman ere. Ibaiari berez dagozkio. Horiek barik, ibaiaren bizitza oparoa, hankamotz, ibaiaren beraren berezko gaiak dira. Urak etengabean garraiatu eta ibaian behera metatuko dituenak. Ibaia zinez zikintzen dutenak, hondakin artifizialak dira. Ibaira botatako zabor horrek kalteak sorlitzake. Gizakioi mezutxo bat. Aintzat hartu, ibaien, ezegunen eta itsasadarren izaera. Direnak dira. Zuek eta geuk bizirik behar ditugu.